Pili Garzia naiz, eta ni ere suhiltzailea naiz. Pili Garzia Bergararra 2013 urtetik da suhiltzaile. Urte hartara arte etzan aurrez emakumezkorik egon Gipuzkoako suhiltzaileen artean. Egun Legazpiko parkian dihardu, bere sorterrikuan. Egonkor, naiz eta postua beria ez dauen. Ni gizonakin hasitakon, ibiltzen eta bera orduan arterazun plazia. Eta nik ikusten eban lanen hasitza, egunero etortze zanen etxera kontau itxeztian. Jo, gaur eukideu urtera, eta ez dakik gizon bat, eroita, eta istripu bat. Eta, jo, kriston ogibide politia iruditu jaten. Sekula fijau barik ogibide horretan. Eta orduan, nahi hori sortu jatan. Ikusten eban, zala, lan politia, eta ni neu, ogibide horretan ikusten nun nire burua. Nire izena Maia da, 38 urte dazkat, eta 3 urteko umetxo baten ama naiz. Gipuzkoako Foru Aldundiko suhiltzailea naiz orain dela 2 urte, eta ez daukat parke finkorik, poltsan nabil alde batetik bestera. Daniela Dominguez naiz eta suhiltzailea naiz. Oin momentu nago Azpeitiko parkean, Gipuzkoako suhiltzailea naiz. Baina, oinarte ibili naiz parke danetan bueltaka, interino naizelako, bombero interino. Beitzu, Gipuzkun 3 emakume besteik ez gare, zerbitzuan. Eta hori suposatzen du gutxi gora bera, 100% iritsi ez izana. Adibidez, interbentzioetan ikusten duzu jendiek eta emakume altzea eta... Lehenengo gauza, jendeari laguntza eskaintzen duen zerbitzua dela, ez? Orduan horrek asko betetzen zaituen ofizioa da, eta bestalde da ofizio bat oso aktiboa, nun izabarzera nahiko aberatsa zentzu askotan, eta denbora guztian, nire kasuan adibidez, denbora guztian da ikasketa jarrai bat, ez? Ofizioak arlo pilo bat ikutzen ditu, eta orduan denbora guztian egon barzera aktiboki, hobetzen joateko, ikasten joateko, eta egunetik egunera, zu ere alik eta zabalen hartzeko ofizioaren zera guztiak. Bueno, nik uste dut hori txikitatik, nahi nun izatie pixket un poco de todo, ez? Eta beti zena izan handitan, eta dana harrapatzien nahi nun. Eta, suhiltzaileek, nola esaten da, ofizio honek dake un poco de todo, eta gero jendikin eta hori laguntzie eta hori pixket betetzen hau eta horrek eta, Hiru emakume suhiltzaile Gipuzkoako suhiltzaile danen artean, 100% bez. Kopurua ez da 100% horretara ailegatzen Euskal Autonomia Erkideguan be, eta inguru danian dia datuak antzerakuak. Eredua da oso maskulinoa, eta orduan opean diseinotan eta, ez dut esaten nahitza, baina oso bideratuta dago gizonezkuendako. Hor markatzen do asko bai froga fisikoen kontua, ze, klaro, jende asko ulertzen ez dauena orain aipatuko dut, jendea esaten du, baina lan beraikeko froga fisiko berdinak egon beharko lukete. Bani ez nago ados. 2 makina diferente gea, gizona eta emakumea. Eta kirole profesionaletan begiratzea besteik ez dago. Han be markak diferentziatuak die emakume eta gizonezkuendako. Eta horrekin ez dut esan nahi, gu lan diferente egin behar deu. Nola ezin deu, bestek egitea, ez, laneako eskatzen dan nivel horiek ez die beharrezkoak. Ja, gizon emakumezko eztabaida hori alde batera utzita, niretzat, froga fisikoak ez daude adaptatuta lanpostuari. Eta berriz, beharrezko dien hainbat gauza ez die eskatzen. Agilidadia, gero hainbat irteratan nik ikusten dut, trafiko istriputan eta askotan txikia izatea eta agilia izatea oso importantia da. Eta hortan emakumeak badauko abantaila. Baina froga fisikotan hori ez da isladatzen.
Alde batetik hori, gero beste aldetik Gipuzkoan be ofizioak eskatzen ziren. Eta ze gertatzen zen, eskatzen ziren ofizioak, hor oso emakume gutxi egon die ofizio horretan. Orduan esperientzia gutxiko emakumeak aurkezten ginean, hori be gure kalterako zen. Baina, bueno, hori, adibidez, ofizioarena nik uste aldatzen ari dela. Gero eta emakume gehiago ikusten dira edozein ofiziotan, eta orduan hori hemendik aurrera ez da gure kalterako izango. Fisikoak berriz bai. Adibidez, korrika froga beti egoten da, ezta? Eta 3.000ko, Gipuzkoan adibidez, 3.000koa ipintzen da. Eta hor eskatzen da denbora gero errealitatean gu ez gabitz korrika. Guk bai erresistentzia behar dugu, baina benetan aguro ibiltze hori ez da ere beharrezkoa. Eta are gehiago esango zut, Gipuzkoan hori eskatzen da, beste erkidegotan igual frogak die 100 metrokuak, ero badie 5.000 metrokuak. Eta orduan zein bia da, 3.000? 1 metro? 5.000? Igeri? Gauza bera, igerin gauza bera. Baten eskatzen dabe buzeo, bestetan ez. Baten eskatzen dabe 40 metro, bestetan 100 metro. Benetan hori unifikau inbeharko zian, froga guztik, eta kirol nik esango nuke esperto bat zehaztu froga horiek gizon eta emakumeen kasuan zeintzuk esan behar dien. Ero bestela, benetan oinarrizkoak lan hau iteko. Nik badakit, indar froga bat egon beharko liakela, baina ez muturrera eruan da orain egiten da den bezala. Egon beharko zien froga adaptatuak lan ontarako. Ze maila eduki behar dauen pertsona bat lan horiteko. Emakumeak dauzkogun baliabide batzuk, gizoneskoak ez dauzkanak, zergaitik hoiek ez die sartzen. Egon behar du indartsua, azkarrak eta danetik egon behar du. Eta como una caja de herramientas, zuk nahi badezu, adibidez, tornillo bat, estrella o plano. Zuk irekitzen duzu zure caja de herramientas eta igual eukiko duzu un destornillador estrella olako handixe, baina tornillo txikixe baldin badu, aukeria euki behar duzu. Eta hori da, una caja de herramientas gehagu. Eta danetik egon behar du. Ez bakarri emakumeek, ez bakarri gizonak, danetik egon behar du. Begira, egia esan Gipuzkoako Diputazioan behintzat, lankideen artean ez dut inongo arazorik euki, alrebes, kontrakoa, danak beste bat bezala izango balitz bezala jaso didate, eta inongo arazorik ez, eta ez nizuk esango horrela zerbait berezirik bizitu dudanik emakumea izan naizelako. Bai igual konturatu naiz, zenbait interbentziotan edo, biktima igual empatizatu duela gehiago nerekin, igual nire taldekidekin, eta hori izan da gauza bat, igual hitz egin dugula, ez, lankidekin eta. Oin dela 100 urte inorretze ban imaginatzen emakume medikua, ero polizi emakumea, ez? Eta denborakin hori integrau ingaren einean, ikusi da ze beharra zegon horretarako, ez? Adibidez, mediku batena doia emakume bat daukalako arazo bat bularran, adibidez, eta igual erosogo sentituko da emakumezkoa bada. Ero polizi bat doia, pertsona bat jipoitua izan dana, berarekin berbaitera eta bere eskubideak zeitzu dien eta pixkal laguntzera, eta ni neuk pentsatzen niri bentsat halako egoeran gustatuko litzaidake polizia emakume batekin egotia. Eta gure kasun adibidez, gero eta gehiago ematen ari dana da, bakarrik bizi dien pertsona nagusiak eta eroritzen diela igual, ez, komunen, eta ezin altxa, eta gu junin behar izaten geha, ari laguntzera, eta klar, sartu behar izaten geha, lehiotik edo danadan. Halako lanetan be, tokau jat gainera, heltzea eta pertsona hori emakumea izatea. Eta komunian, pentsatzekoan bezala, erdi biluzik. Jota, bere begiradan ikusi nabani zelako eskertuta zeon ni emakume izatearekin. Hori da, baloratzen ez da gauza bat. Gure zerbitzua, gure herriaren isladabe izan behar da. Baina politikariek horretarako nahi hori eukibia dabe.
horren alde egin behar dabe, eta hori da faltan botatzen detenari. Ausardi falta bat egaitxik. Amaia eta Danielakin batera Piligüe lortu dau suhiltzaile izatera ailegaitea. Ez baina neke eta lan barik. Eta profesional ona izaten jarraiketako egunerokua bihar dau lan horrek. Emakumientzako moduan, gizonendako. Bai, oso nekeza izan da niretzako suhiltzaile izatera iristea. Claro, momentu hartan ez zegoen emakumerik zerbitzuan. Hori alde batetio. Eta ez, bestek eren buruan ez zebelako ikusten posible emakume bat suhiltzaile izatea. Norbera be, nahikoa lan, norberan buruarekin, dinot. Etxaia askotan norbere etxen dago, ez? Eta ni neube, jo, nahi nun, baina nire zalantzak ere, banitun, kapaz izango nahi, zenaiz izango, hori alde batetio. Gero, lehen aipatu dutena, froga fisikoak, eta frogak dare oso bideratuta gizonezkoengan. Eta orduan, hor, larri eta estu ibili nintzen. Bai prestatzeko garaian, bai... Eta behin zerbitzura sartu nintzanen, beste oztopo bat, ez? Ja, gauzatu, ez? Hainbeste amestu duzun hori, benetan kapasaren, ala ez, ikusi, ez? Lehenengo irteerak, eta lehenengo guardiak, eta... Nere gizona esaten zian, sartu nintzanen. Pili, importantena da, iristea, QTH-era. QTH da, ez beharra gertau da ontokisa, ez da? Hori, importantena, iristea da. Eta iritsi behartza, tramankulo horrekin. Eta hor, ostras, hor badago. Badago arrisku eta netako bai izan zen gauza bat jarri zoztana. Baserri pistatan eta sartzen gianen, forestaletara jun behar hor bakizuek, kaminu diela oso txarrak. Eta soia asko nun trasto, beste aldetio badare erramintia asko erabili beharra. Nik adibidez motoserrakin eta nire bizitzan lan hontan hasi nintzanen hartu naban lehenengo aldiz motoserra eta trontzadora. Eta, gero badare gauza asko eta bakoitza daka bere trukoa. Kamioi hau 6-14 da, dana zenbakiekin doiazte, eta guretako tele-FB deitzen da. Eta daukaguna da, bomba sistema hemen. Ikusten dozuenez, bi alde dauzka, bai? Hemen ur sistema guztia kudeatzen deu, eta beste aldetik KAF sistema berri bat, da espumogeno sortzeko sistema. Daukan berezitasuna da, ez dugula behar besteik. Hor beste aldean daukan irteratik espuma ateratzen deu, dida baten. Irtera diferentiak. 70-ekok eta 45-ekok bajan ibiltzeko die, eta gero dauzko guia altan ibiltzeko txikisagoak, 25-ekoak. Albo baten egoten da pronto sokorro, iristen baga eta kotxe bat zu hartuta dagola, didau baten ja aldeu ura bota. Aurrez, pentsatzen eban, erek, jarrera igual ez da beukiko ona nerekiko. Eta gero kontura nintzen, zalantza gehien eta zauzkana nine nintzala. Ze oso ondo tardaun naute, oso kolektibo jatorra da, ez daukat kejarik, danok laguntzeko prest dare, erakusteko prest, eta, hortik, bai eukidot errestasuna, eren aldetik, ekipoaren aldetik, nola baita esateko. Baina, moldeak apurtze hori gogorra da. Batez ben norbere buruarekin. Gero hemen, hau labadora deitze jau, volumen handiko espumantea lortzeko. Hemen berriz, sokak beti erabiltzen ditugula edo zer laneako. Hau da, erabiltzeko botatzeko ura kamioitik eta volumen handiko kantitaten. Erramintia erabiltzeko, espumogenua. Eta, hemen ikusten dozue, sistema hordaren fokuak altxa eta nahi dugun posizioan jartzeko. Eta bukatzeko, kabina. Altu, Baina eskailera kortako dare.
Hala, torri barrua. Batez ere ikasi dutena da, ez daukadala zertan ezer demostratu beharrik. Hemen banago, nago lortu dutelako nahi iristea. Eta hemendik aurrerako bidea, saiatuz, ona izango da. Eta ikusi dut, kapaz banaizela, eta banaiz bestek baina hobeagoa gauza batzutan, eta ahulagoa bestetan, eta trebeziek batzuk soberan eta bestek faltan, baina beste gainontzeko gizonezkok bezala. Eta zentzu hortan, esatea nahi nun, ametsak ez diela alperrik galdu behar. Burrukatu behar dela. Ze benetan zu sinisten badozu, lortzeko aukerak dare. Baina sinisten biozu lehenengo zeuk. Irratia oso importantea komunikatzeko bai esanekin. Gero hemen tramankulo pila ikusten dituzu ez, adibidez hau da kamara termikoa. Zuk ez dozu ikusten barrenetik, horma baten atzetik eta berotasuna dago nero ez, honekin ikusi egiten deu. Hau da antidefragante, horrekin esan nahi dau, adibidez gaz isuri bat egon aldan ero dakigunean alako baekin sartu behar gea. Ze alakok badauke txispa ero eta momentu zehatz baten probokau aldabe zutea. Esplosimetrua, honekin ikusten deu ambiente hortan zehose egon aldan, oxigeno larregi, ero zeo, ero zehose ez, dela gauza neurtze ditu. Amaia, Daniela eta Pili, 3 emakume, 3 zuhiltzaile, 3 emakume zuhiltzaile. Gehixago izatea gura, baina etorkizunez ainurrineko baten pasauleke kontrakua be, emakume gutxiu izatea, are gutxiu. Erakundietatik zuhiltzaile lan finkotarako postu gehixau eskaini ezkero, behin-behinekotasunean diharduen zuhiltzaileen kopurua txikituz, eta aldi berian oposaketetako irizpidietan aldaketak emuten ez badi aurrez aipatutako norabidean, leikiena da zerbitzuko emakume kopuruak gora egin biharrian behera egitea bai. Hori internidaden, garen emakume danak Gipuzkoan gaur egun internidaden gare, postu fijorik daukanik ez dago, emakumerik hemen Gipuzkun. Eta, klaro, aurrera junala eta finkatze aldera nola gizonezkok bakarrik ateratzen daben, gertau leike etorkizunean emakumerik ez egotea. Eta nik esperantza daukat, hori ez gertatzeko, baina gertau eskero, ze pentsabe emango eskula, ez? Ze urte hauetan nik uste demostrau degula kapaz garela, orduan ze gertatzen da, hor ze nundago faiua emakumerik lortu ez izateko lanpostu fijoa zuhiltzailetan. Ze lanen ez dugu inongo arazorik sortzen. Baten bate pentsau beharko luke, ez? Ze aldatu behar dala, eredua ez dala ona. Martxuan 8ko, aurtengo martxuan 8 berezi hartako irudisak dia honeik, Bergarako plazakuak. Leku askotan, baita debagoienian be, aldarrikapen jendetsuak egin ditu feminismoak aurten. Pilik be bat egiten dau feminismoarekin, bat Bergarako taldiarekin, martxanterekin. Behin baino gehixagotan jardun dau eurekin alkarlanean, parte hartu dau euren ekintzetan. Eta eurek be joten dau Piliana, bere perfilaatik, oso emakume gutxi dituan lanbide baten jardutiarren bestiak beste, gizartiari hori ikustaraztearren, posible dala. Beste hainbat saltxatan moduan, martxanteretan be badiardu Maite Aristegik. Bueno, oso importantia da. Azken baten kulturiak, ero gizarteko itxurak eta hainbeste urtetako hezkuntzak bultzatzen gaitu, zelabait emakumeak lan batzutan eitzera, gizonezkoak beste batzutan, eta halako rol banaketa bat eotera, ezta? Eta horrek gero beste ondorixo batzupe izaten ditu azken batean emakumean dako aukera berdintzasun eza ekartzen dabenak, eta karga gehiago baita normalian gero zaintza lanetan eta abar, ezta? Emoten dau lan batzuk geixo diela, ezta? Eta geixenetan horrek gizonezkoei dagozkizenak erodia, eta beste batzuk emakumeena harinaua bezala diela, ezta? Zaintza, hezkuntza, mundu horrek. Eta orduan, oso importantia da zatiketa hori apurtzia eta aukera berdinak egotia, eta emakumeak pausua emotia gustoko daben lan horretan parte hartzeko, ezta? Eta zentzu honetan aurreratu da, baina asko dago ondio iteko.
Maite Aristegi bea lehenengo pertsonan hainbat esperientzia bizi izandakoa da. Bueno, ikusten dugu esate baterako, hezkuntza aldetik, gero eta neska geixo diela baitza, gai teknikotan, edo zientzia munduan, da sartzen edo jaztenak, edo finantzetan eta abar, baina gero egisa da, kargu postuak dienean, kopurua asko jaisten dela, eta hori sektore danetan gertatzen da. Orduan, nire esperientzia hori bada pixkat, ez da, esate baterako sindikatu bateko lehenengo idazkari nagusia izan nintzen, estadu mailan gainera esan sekula emakumeik izan, gaur zorionez badare eta bertan bebai ez da, baina sindikal mundua oso gizonezkoena, eta bereziki nekazaritza ingurukoa, ez da oso gizonezkoena, baina beste sindikatutan azkenengo urtetan emonda pausua, baina oso importantia da gero, goi postutan, kargutan, aukeria egotia, eta hor emakumea benetan, hainduko dan tokitzan egotia, benetan mundu hau, zelabaitz, emakume ikutuz jasteko, eta benetan beste gizarte batera, gizarte orekatu hau, sanu hau, eta egokixoa dan gizarte baterutz joateko. Dudabarik hezkuntza da oinarrisa, eta umia jaiotzen danetik, berai aske lagatzia eta aukera guztiak berdin emotia ezinbestekoa da, eta hor askotan geuk gizartia berak dauka pekatu hori hau emotikoendako, hau neskendako, eta banaketa hori askotan bere goguaz kontra eta bide batetik eruaten. Eta hori benetan oso kaltegarria dugu, eta ebiteu biharreko gauza batez be, bakoitzak dituan doaixak, gustuak, kualidadiak, kapasidadiak garatzeko aske izen biadarako personia, izan mutil, izan neska. Feminismoa bizi da hort azpilik, baita suhiltzaile moduan be. Eta suhiltzaile moduan bizi ditu beste hainbat konpromiso. Eta aldiz, ez dau bat egiten bere gremisuari emuten sakon zenbait egin biharrekin. Ni neuk adibidez, ez dut ikusten posible, suhiltzaile bezala, jendearen kontra ezertan aritzea. Egon zan kasua hori bestiarena, armaz betetako zerari ukoikia, ezke normala, zuk jendea babesteko bazaren nola egingo zu lan hori? Ezke debekatuta egon behar zan, legez, ez? Ez dauka, niretako kriston kontra esana da, ez dauka esanka ez buru planteamentu hori. Suhiltzaileek babesibileko zerak garela, jendea matxakatzera jun. Ero, jendea matxakatzeko bidea dien gauzetan parte hartu. Niretako ezinezkoa da. Eta uste dut gure kolektiboan gehiengo zabal bat gauza bera esango lotzukela. Mikel Fernandez laguna dau pilik. Iazko urriaren batian, Katalunian terrazan izan zan suhiltzaile bergararra. Erreferendumian, botua emuteko asmo eukain pertsonak babesteko hango suhiltzaileek egin jako deixari erantzunez. Mikel Bilbon bizi da, baina kataluniarra da izatez. Ja sabíem que l'Estat tenia moltes forces enllà i que volien utilitzar la força. Però davant tenien tot un poble. I un poble que estava mobilitzat. Ja sabem que hi havia pagesos amb tractors, bombers que volien ajudar perquè no hi haguessin ferits, però hi havia molta i molta gent que volia votar i allò era algo que no es podia aturar. Després es pot diure que ho van tenir molt ben organitzat, molt bé. La gent estava molt al costat dels bombers, perquè els bombers estaven al costat del poble. Ho van veure dies abans, quan van fer alguna mobilització a Barcelona, ja sabia que els bombers estaven molt implicats i la gent volia agrair als bombers aquesta motivació i ho van fer l'1 d'octubre.
van haver-hi moltes mostres d'agraïment. Mikel Fernández Kataluniarra da, Piliren laguna eta lankidia. Bai, suhiltzailea da Mikel B, Eibarko parkian. Eta bera be, Pili bakarrik ez, bera be izan zen Katalunian urriaren batian. Urriak baterako eskatu ziguten laguntza handikan, Bartzelonatik, eta bildu genuen taldetxo bat arakuteko, eta hola, bapatean izan zen eskaera, eta bapatean junginen laguntzea, babes moduan lan egiteko. Jendea babestu eta jendea lasaitu, violentzia egon ez dezan. Orduan, arresia itea zan kontua, bai jende eta poliziaren artean. Suhiltzaileek juten gara laguntzea katastrofetan, atxerrian edo Maria Beltxatan, juten gara jendea laguntzea. Eta kasu honetan zen ikuspuntu konkretu batetikan, baina baita ere zen jendeari laguntza emateko. Ze ez eukaten babesik, estatuaren babesa ez zegoen, kontrakoa baizik. Eguna aurrera junala, iristen zien irudiak eta poliziaren kargak eta odola eta oso fuertia. Eta gu suerte euki gendun eta gure kolegioetan etzan emon, egun gogorra izan zen. Baina bukaeran jendia hasi zunen enbotat, hori izan zen itzela. Ni, kriston enbidia pasan hori. Ikusten nulako gure herriak be halako zerbait egitea gauza handia izango zala, alde batekio. Gero enamorauta etorri nintzen Kataluniako jendearen jarreraz. Ikustekoa zen, momentu tensoenetan be jendia nola batzen zen, nola bata besteari laguntzeko preseren, jende oso diferentia, edozein provokazioen aurrian eren erantzuna zen lasaia, paketsua, eredugarria, ni enamorauta etorri nintzen. Eta eurei esan da, eurek eskerrak eta eskerrak ematen, eta nik eskerrak ematen be pasau nun eguna, niretako zen hain politia eurekin egun hori partekatu alizatea, aukera hori niri ematia, nik enamorau nintzen Kataluniako herriaz. Pili Gartzia, Pili eta bere lagunak, bere lagun suhiltzaileak, jendiari lagunketako gertu, hemen, edonun, urriaren batian moduan, edonoiz. Katalunian suhiltzaileak hartu zuten jarrera hori, bebai eredugarri iruditu zidan, herrixekin. Eren lana, benetako, izan behar dan, eren lana betetzen. Herria babestu. Ez hori da gure lana.